Arluxet tiztegi entziklopedikoak onela definitzen du gaurko hitza, burdindegi, izena, bat, errementaldegia, bi, Erremintak, arotz eta errementariek darabiltzaten metalezko objektuak, tresnak eta abar saltzen den denda. Guk bigarren adiera honi erreparatuko diogu. Sinonimoi dagokienez, ez dugu topatu sinonimorik burdindegi hitzarentzat hainbat izteitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Josemi urteagaren ordaina zornizun nobelatik, pasarte bat hartu dugu gaurkoitza testu inguruan kokatzeko. Oraindik Zabalik baldin bat zegoen burdindegian mandaturen bat egin nahi zuen giltzak itzuli aurretik